Potajeri eskainitako bigarren saio hau bere kalejira batekin hasiko dugu. Bueno, berea egizan berea ez da. Baina beak berreskuratu eta berritu egin zuen. Galtze hartzeon kalejiran bat zan sobrare eta beak berreskuratu eta berritu dutako kalejira bat. Aurreko saion esan nun bezala, nik Potaje ezagutu nun musikari bezala, baina ezagutu nun bere azkeneko urtetan, eta hori bateria jole bezala ibili izan, ez? Bere iloba aritzek esan zigun bezala, uztartzen zituen eskusoinua eta bateria, baina azkeneko urtetan bateriak gehiago zentrauta zeon. Berak egindako lana ordea gehien bat Kruzmari Martinez Larreari esker dakit, berak kontatu zizkielako Potajei buruz gauza asko, ez? Adibidez, nik betidanik miresten nuen, txikitati bintzat miresten nuen Enrique Zelaia bere soinu jotzeko eragatik eta transmititzen zuen guztikatik, nik garai hartan entzuten nituen bere diskotako fandango zoragarriaiek Potajerenak zirela adibidez, ez nekin, eta Kruzmariri esker jakin izan dut hori. Kruzmari bere lana, bere ogibidea izan da irakaskuntza, irakasle izan da, jubilatuta dago. Baina beste karrera bat ere egin zuen, Euskal Herriko Unibertsitatean antropologia egin zuen. Eta kasualidadek izaten den mundu honetan da, nire auzokide bat izan zuen bere irakasle bezala, gainera berak estima hundie zion berari nik ere bai, Jose Martin Apalategi. Berak utzi zigun duela urte batzuk, baina nik baita berari estima hundien nion, zatik behar Lea Artibai ikastolako zuzendari zala Ondarrun, berak eraman zidan eri urte pare baten behintzatan Ondarru eta Markina eta inguru horietara soinu jotzea. Eta gero, Kruzmari ezagutu eta berak esan zidanen Jose Martinek erakutsi ziola antropologia eta oso irakasle ona zen eta oso estimatua, bai. Esan deten bezala, Kruzmariren ogibidea ez da izan antropologia, baina berak lan asko egin du bere lana ez izan arren, ez? Altsasuko adineko jende askori elkarrizketak egin dizkio, eta grabazioak eta ondo gordeta dituzu gainea, eta Potajeri ere bai, egin artean ez da.
oso informante ona zen, eta nolabait gure trasteando taldean, gure helburua garai hartan zer hori nolabait berreskuratu, nolabait kantuak, hemengo kantuak, ezta? Eta ja nolabait Angel Potaje oso informante ona zen, eta berak intuizio ederra zuen eta oso gizon trebea zen nolabait kantuak eta letrak sortzeko hori da. Eta, bueno, ni berarekin behin baino gehiagotan bere etxean egon nintzen eta grabatzen eta ez kantua bakarri baizik eta bere bizia gauzak eta anekdotak eta horregatik nire etxean igual 3-4 urte daukat grabazioak, audioak eta, bueno, material horrekin sortu egin genuen diskoak, garai hartan, Aritzek esan zuen 3 disko egin zen ituztela herrikantak bezala, ezta? Altsasuko herrikanta, bai. Eta, bueno, informante importantea, bai. Zein egozatze otezun gehiago? Potajek edo zuk? Bai, bio gartea, bai. Gainera oso gizon zabala zen eta oso jatorra, eta bai. Gogoratzen dut oso momentu politak ziren bere sukaldean eta bere etxean, bai. Kruzmarik esan behar da, bere ahalegin osoa indula Potajen memoria bizi mantentzeko. Oain hemen, Iortia kultur gunean gaude, bertako lokal baten, eta hementxe bertan, Iortia kulturareto hontan, omenaldi bat eskaini zitzaion Potajeri, eta hor parte handi bat Kruzmariri esker izan zen. Ze urtetan izan zen hori? 2009ko abenduaren 26an zen hemen kulturgunean, Iortiako kulturgunean. Batez ere, trasteandoren iniziatiba zen, nolabait hori Potajeri omenaldi polit bat egin, eta omenaldi horretan ere zegoen Izaskun Andueza eta Iñigo Aldunatek, eta denok artean egin genuen nolabait egitaragua edo egitaragua. Baina nolabait, trasteando zuen iniziatiba, eta esan behar da oso jaialdi polita zen, hunkigarria, eta oso gero jende aldetik oso erantzun ona, berehala agortu ziren sarrerak eta, Potaje zeren, pozaren pozez edo ez oso, Bera hori bertan izan zen? Bertan izan zen. Ze polike bizirik dagoela omenaldia egitea, ez da? Egin behar da bizian, ez da, omenaldiak hil ondoren agur benur, baino bizian, eta horrexagatik gu genuen hori, bere Potaje zegoen ondo, eta osasun aldetik primeran, horrexagatik erabaki genuen, hori, berari omenaldi. Hori da polike ez, herrin bertan gainea, herritarrak, eta hori, eta bere lana, rekonozitzen, aitortzen ez da. Hori da. Bueno, ikusi dugu, omenaldi hortan antolatzen ibili zinetenok, ze parte hartzaile izan ziren bertan? Etorri ziren, Enrique Zelaya, gero Jose Maria Augusto, Txema, Madriletik, eta Mielotxin taldea, eta gero Izaskunek ere jo zuen akordioa, eta gu nola ez, trasteandore, gu abestu genuen 3-4 abesti. Herriko joietako. hori. Berak letra jartzen ziren horietako abesti. Ezen oso, nolabait jaialdi instrumentala zen, baina, erdian aportatu genuen gure letrak eta. Aritzek aurreko saion esan zuen, beak letrak egiten zitula, ez da, letrista bezala ere bai? Oso letra popularrak ere, gainera, iaia jente osoa ikasi zuen bere ala, bai jota txikiak eta kantuak, oso okurrentea zen, ez da, bai letra aldetik eta bai. Okurrentea, baina gero musikaldetik ikusten da baita oso lan bikaina egiten zitula, kontraste handikoak, fandangotan maiorreti menorrea aldaketa horiek. Oso aberatsa zen, harmonia aldetik, oso obrak
oso onak, oso aberatzak, eza. Eta ni behin galdetu nion, jode Angel, eta nola ezatzen duzu, hainbeste polite eta begira, hori da el oído. Esan zuen, hemen dago la madre del cordero, hemen dago la madre del cordero. Eta bai, oso, esan behar da, oso gizon, trebezia eta belarri ona, intuizio ederra, eta bostokiz, no? Oso ondo. Musikaldetik. Bueno, hemen erakusten dut, Kruzmarik ekarri duen omenaldiko eguneko pixka bat egitaragoa eta kartela, ezta. Eta 2017an Potaje hil eta handik hilabete batzutara argitu zuten bere obrarekin disko bat grabatu zuten. Eta hori 2017an disko hau grabatzea erabaki zen duen, nola izan zen iniziatiba edo nondin? Bai, Aritz eta biok artean, nolabait erabaki genuen bere lehengoak eta azkeneko obrak, Potajeren obrak, berreskuratu. Eta gu pentsatu genuen hori CD edo diskoaren bidez zen nolabait hori modu oberena, hau gordetzeko, eta bueno, han laude batzuk ja oso egina, bukatuak, baino beste batzuk daude hor, nolabait hori, igual egiteko geroago... Beste zerbait egiteko denbora. Hori da, baino nolabait hori, helburua zen hori, berreskuratu, bere obra. Ez galtzen utzi, baizik eta ja... Eta gero ere, erregistratu, ez da, Sociedad Autoresen, eta, bueno, hori nik uste lortu genuen helburua hori. Eta gainera, diskoarekin, nolabait hori idatzi genuen, nolabait bere biografia, bere obrak, eta, bueno, informazio interesgarria, bai, Potajeri buruz. Gorde, baina gero zabaldu baita aldi beren, ez da? Hori da. Oso ondo, Kruzmari, bukatzea jongo geha, hori aurreko saioa eta oraingoarekin pixka bat nahi nuke hori zuk ezagutzea ze artista izan zen Potaje, ez? Eta hori bukatzeko beste zer esan naiz? Bueno, nik uste bukatzeko esaldi polit bat esango dizut Miel Otxinek idatzia, bueno, bere lehenengo diskoan. Eta oso esaldi polita da, ez da? Eta esan, zehaz mehatz esango dizut. Altsasun badago soinu jole zahar bat, honen izena Angel Iriarte Potaje da. Jota eta harin ugari sortu du. Hauei guztiei herriko ikutsua inor baino hobeki emanez. Oso politi eta benetako zer hori da. Hori da, nolabait hori erresume giza edo... Bai, oso ondo. Mila esker, Kruzmari, eta, bueno, estimatzen dizut pilo bat, zati ni badakit zuretzako esfortzua izan dela euskera zeitea, baina estimatzen dizut asko, eta, bueno, hor dagoenak estimatuko du. Jotak ikasi arte. Oso ondo. Eskerrik asko, benetan. Zuri. Bueno, Altsasutik bueltan, mengea berriro, eta bukatzeko Potajen saio hauek, Ondarria izeneko fandango zoragarri bat joko dut. Eta fandango hau, eskertu beharran hau, Miel Otxin folk taldeari. Miel Otxin entzun dezu gaur ere Kruzmarikin grabazioan, zenbat lagundu dien beraiei ere bai diskoan parte hartzen, bai omenaldian, Potajeri egin ziren omenaldi hartan. Eta Miel Otxinek, izugarrizko lana egiten du. Herri txiki askotako, Nafarroko herri txiki askotako galtzear dauden kantak berreskuratu, bertziklatu, berritu eta grabatu. Baina hori askokin egin du eta Ondarria honekin hori egin zuen eta zoragarri. Bai egin duen lana, Miel Otxin gertutik jarraitzea pena merezi duen talde bat da.
Bueno lagun, hauxe zan guztie, aurreko saiokin eta honekin, ja potajei buruzko bi saio hauekin, ja bukatutzat emango dugu berea. Badakizu lagun, urrun arte eta ondo izan bitarte.